Honek kutsilok daukina da, lehenguen aldien, lehengo hartzain kutsiluen aldien, daukina da segurue. Orduen, honek seguru honek babestu egiten zaitu. Osea, berez danarako jauzi edo, zauririk edo inezta izuen eta barrezta. Eta gero zera be bai, galtzairue nahiko ona da. Lehen burdine gehiago izeten zan, eta orduan ugertu egiten zan, ezta? Kutsiluen agu, zorbatza eta bar ugertu egiten zan nahiko errez. Baina gaur egun, ja galtzairu hobiek darabilez, eta erdoi gaitzak gainera, nepe ikesin joat, Eta niri guzti egiten jate, egikeri, ezta? Kirtena, egurrezkue, ondo lotute, eta gehiago guztete jate, hau uste dut aretsa dela, arti guztete jate kirtenerako. Artie. Oso exigentea, zi. Bai. Eta gero, galtzairu ebe, izen deitela 440 esaten jakona, ezta? Karbono tipo bat, eukidezela, zorrozkera gozue eiteko moduen. Ze beste batzuk... Artxikoak ebaite, esto beste gozu. Ez, baina, bueno... Esto persona autoperatzea, Ez, baina, esan gure bat, kutsiluen munduen da, bat adok euren erabilgarritasune, eta besti edok gozo sentitzie kutsilue eskuen. Gozo... Hori beste zerbadok. Piezia eskuartean jegoatenen... Baitxe. Orduen egoten gozo. Eta horretxik, joño, haitxik izatuzten ez dok, bere kutsilu itxiostan kao, nimotikoen intzuan, da orduen, karo kutsilurik ezin ez joan eruen ez dok, eta bere kutsilu itxiostan, da zoan, ona hausi kutsilu ezoan. Eta, ja, bitxe sartu dizeko eta kutsiluen.